Artzaintzak bide bat urratu du gure herriaren historian zehar, eta besteak beste, harribitxi gastronomiko bat utzi digu, Idiazabal Gazta. Lurrarekin dugun harremana ulertzeko modu bat izateaz gain, kulturarloan dituen adierazpideak ere ugariak dira, eta gure kultur ondarearen parte izatera igaro dira. Jarduera honen funtsa eta balioak gordetzeaz bat, artzainak hainbat proiektu ari dira agian jartzen ondoko helburuak lortu nahian. Ardila txartaldeak etekin honekoak izatea, Idiazabal esnea eta gazta oraindik gehiago hobetzea, etxaldeak jasangarriak izatea eta lanbaldintzak hobetuz belaunaldien errelebua bultzatzea. Latxa Energy proiektu berritzaile eta interesgarri horietako bat da. Lankidetzan oinarriturik, ardilatx etxaldeek ingurumenean duten eragina hobetzea bilatzen du. Horretarako, eraginkortasun energetikoa, energiaren sorrera eta ingurumen aztarna lantzen ditu. Lankidetzaren aldeko laguntzei esker jarri dute martxan. FEADER izeneko funtsak eta Eusko Jaurlaritzak osoa programaren bidez proiektuaren 80% finantzatzen dute. Proiektua aurrera daraman talde operatiboaren liderra Kerixara Gaztandegia da, Otxandiokoa, eta hainbat bazkide ditu, besteak beste, Aretxabaletako Etxezuri Gaztandegia, Noemi Salazar aholkularitza enpresa, Neiker, Asti, Goiener, Latxa Esnea eta Artzai Gazta. Pabiloian, gaztandegian, ganberetan eta biltegian jarri beharreko eguzki plakak jartzea arduratzen den enpresak Ekisolar du izena. Kerixarak 19.600 kilobat behar ditu bere ohiko jarduera bete ahal izateko eta horren 25% eguzki panelei esker lortuko du. Horrez gain, Felixen etxea, haren anaiarena eta haren arrebaren turismo baserria ere energia hornituko ditu. Energia berriztagarria sortzea eta partekatzea nobedade handia da. Ekisolar enpresako langileek lana amaitu dute eta Latxa Energyn parte hartzen duten bazkiderik gehienak Kerixaran bildu dira. Latxa Esnea eta Etxezuri Gaztandegiko Jon baino ez dira falta, geroxiago etorriko dira. Segurtasun distantziak zorrotz gorderik, proiektuari buruzko iritziak trukatu dituzte eta etxaldeko instalazioak ikusten aritu dira. Amaitzeko, iazko kanpainan ekoitzitako gaztak dastatu dituzte. Aholkularitza enpresa batek auditoria energetiko bat eta ingurumen aztarnaren kalkulua egin zituen proiektuan parte hartu duten 2 gaztandegietan, eta hurrengo kanpainan gauza bera egingo du, baina oraingoan eguzki panelen ekarpena eta gainerako hobekuntzak kontuan hartuta. Parte hartzaileek Latxa Energyn izan duten zereginari buruz hitz egin digute. Noemi Salazar dugu proiektuaren koordinatzailea. Proiektu pilotuetan parte hartzen duten gaztandegiek ingurumenean eragiten duten hobekuntza neurtzea da Latxa Energy proiektuaren helburua. 2 gaztandegik hartu dute parte, Otxandioko honek, Kerixarak, eta Aretxabaletako Etxezurik. Aurreko kanpainaren ingurumen aztarna neurtzen dugu, eguzki plakekin eraginkortasun energetikoa hobetzen dugu, eta gaztandegien jasangarritasuna hobetzeko hainbat neurri hartzen ditugu. Neurri hauek eta hurrengo kanpainarenak alderatzean, zer hobetu den ikusiko dugu. La mejora. Kerixara dugu proiektuaren liderra. Kerixara moduan, hau dala 3. talde operatiboa zuzentzen dugune edo lidergoan gaudenak, ez? Eta hori oso importantea da, ze beti ere koherentzia bat eta hilo bat mantendu dugu. Beste pausu batzuk eman ditugu, eta oraingo honetan aztertu nahi dugu, bai Kerixara gaztategian, bai Etxezuri gaztategian, nola inguru giroarekiko dugun eragina hobetu aldugun. Eta batez ere energia kontuetan. Gaztategi txikiok energia asko konsumitzen dugu, eta proiektu honen helburua da 2 instalazioa konparatuz, Etxezuri nahiko berria, orain dela 2 urte inguru egindakoa, Kerixara orain dela 20 urtekoa,
Nola hobetu alditugun gure prozesuak energia gutxiago konsumitzeko, eta baita ere, zebide hartu dezakegun, geuk geure energia ekoizteko. Eta horregatik, lehen pausu moduan, plaka fotovoltaikoa jartzea. Ekimenaren aurretik, Jonek etxean hartu gintuen. Etxe zurin, ia 30 urte daramatzate Idiazabal gazta egiten, eta duela 2 urte berritu zituzten instalazioak. Latxa Energy proiektuaren barruan, ekain taldeak ere hartu du parte eguzki panelak jartzen. Azkenien garrantzitsu edala ikusten dugu, energia aldetik ingeiken hobekuntza gure instalazioetan, eta guk kasu honetan instalau du 24 modulo solar eta 5.000 batio inguru, eta pikori 7.000 batio inguru. Eta energia muteko bai gaztandegizei, ikuluei eta etxe bizitzai. Eta okindegizei be bai, danerako energia muteko. Goiener, irabazte asmorik gabeko kooperatiba bat da, eraginkortasun energetikoa aztertu eta bere baliabideetatik abiatuta, energia sortzeko ereduak testatzen ditu gaztandegietan. Kerixaran adibidez, jesteko makinan aldaketa batzuk egin ditu. Goiener taldeak egin duena proiektu honetan izan da Kerixara eta Etxezuri instalazioetan aztertu alor elektriko osoa, ikusteko bi instalazioetan ze behar energetiko dauden, eta horren arabera kalkulatu dugu ze autokonsumo fotovoltaikoa instalatu beharko den bietan. Neiker eta Azti arduratzen dira ingurumen aztarna ikertzeaz. Hau da, Idiazabal gazta ekoizteko ziklo osoan zehar, zuzenean zein zeharka sorraraz daitezkeen ingurumen inpaktuak aztertzen dituzte. Neikerrek ardien ustiategian eta Aztik gaztandegian. Gaztandegiek ingurumenean duten eragina ebaluatzea da Neikerren zeregina. Nola egiten dugun? Ingurumen inpaktuak zehatz-mehatz aztertuz. Horretarako, ingurumen aztarna izeneko teknika erabiltzen dugu. Europako batzordeak diseinatu zuen metodologia bata. Baina zer da ingurumen aztarna? Adierazle multzo bata eta hoien bitartez ingurumen inpaktua ebaluatzen dugu. Ezagunenak hauek dira: karbono aztarna, ura aztarna, eta hain ezagunak ez diren beste batzuk: baliabideen kontsumoa, ur kontsumoa eta abar. Beraz, neurri zuzentzaileak hartu baino lehen, ingurumen aztarna ikertzen dugu. Hobetu beharreko puntuak identifikatu eta horrela badakigu zein neurritan egin dezakegu nobera. Gure aldetik aztin proiektuaren eta bertan egingo diren gazten ingurugiro aztarna neurtuko dugu. Horretarako aurreko urteko ingurugiro aztarna neurtzen dugu, zenbat energia kontsumitu zuen aurreko kanpainan, zenbat ura kontsumitu zuen aurreko kanpainan, eta kanpaina berrian eta ingurumen hobekuntzekin berriro neurtuko dugu aztarna. Horrela, identifikatu dezakegu ze onura ekarri dituen plaka fotovoltaikoak instalatzea eta beste botatako ekintzak edo implementatzea. Latxa Esnea eta Artzai Gazta arduratzen dira euren bazkidei zehaztasunen eta emaitzen berri emateaz, haiek euren ustiategietan aplika ditzaten. Artzai Gaztako Belenek hitz egin digu bi elkarteen izenean. Artzai Gazta eta Latxa Esnea proiektu honetan daukan papera da difusioarena. Orduan, txikia da, volumena eta teknikoki ez daukagu zer esan, baina importantea da jende guztia, gure bazkide guztia, jakitea zer egiten ari den energia konsumo murriztea eta autokonsumorako proiektu bat garatzea. Eta aurrera begira saiatuko gara dana ondo azaltzen eta hori beste batzuk ere sartzeko proiektu honetan.
Hane arduratzen da proiektuari merkatuko balioa emateaz. Horretarako, gaztandegiei zuzendutako ingurumen marketing plan bat diseinatu du. Gazte enplegua berraktibatzeko planaren bekaduna ere bada, besteak beste euskal ekonomia modu jasangarri batez sustatzea helburu duena eta IOBeren tutoretza teknikoari esker eta FNS-ren kudeaketari esker, gazteak eta enpresak bateratzeko bidea errazten du ekonomia zirkularrarekin zerikusia duten erronkei elkarrekin heltzeko. Eusko Jaurlaritzak egin du programa bat gazteentzako enplegua hobetzeko, eta nire papela proiektu hontan da marketing plan bat egitea, hemen egiten dugun proiektua kontsumidiro finalera heltzeko. Ardi sektorea etorkizuneko oinarriak finkatzen ahalegintzen da, eta Latxa Energy espiritu berritzaile horren beste adibide bat da. Irudi bukoliko horren atzean, Euskal Artzaintzak evoluzionatzen jarraitzen du elkarteen, erakundeen, teknologiaren eta ikerketa zentroen laguntzaz. Idiazabal gaztak eta Artzai gaztak betikotasuna esan nahi du, aintzinako egiteko erak, ardilatza, mendiak kudeatzea, artzaiak, horiek dira gure balore nagusiak, baina jakin behar dugu Idiazabal gazta egiten dugun gaztategi txikiotan, badaudela beste faktore batzuk, alde batetik gaztetasuna, jente gaztea dago sektore honetan, eta beste alde batetik beti hobetzeko, berrizteko eta innovazioaren bidean jartzeko gogoa. Eta proiektu hau horren erakusle bat besterik ez da. Azkenean, Kerizare eta Etxezuri bi gaztategi gaude, baina gero badauzkagu zentro teknologikoak guri laguntzeko beraien arloetan. Eta horrela izan behar da, guk bakarrik ezin dugu, orduan, zentro teknologikoak izan behar dira gure aliatuak, etorkizuneko gakoa innovazioa delako. Datorren urtean, abenduaren 31an amaituko da Latxa Energy proiektua. Horren emaitzak gizartearen eta gure herriko ardilatx sektorearen esku egongo dira, etxaldeek ingurumenean duten eragina hobetu ahal izan dezaten.